Bermeoko udala gabonetan umeek zein nagusiek ondo pasatzeko berrikuntza garrantzitsua izan zuen, 200 metro kuadroko izotz pista, eta asko izan dira pistarekin gozatu dutenak, 1556 lagun, gehien bat ume eta gaztetxoak. Eurak izan dira, abenduaren 28tik urtarrilaren 6ra izotz pistan jotasu ibili direnak. Horrela, bertan lortutako 3.112 euroak eutzi gogor denok batera elkartera bideratuak izango dira. Bermeoko udalak balorazio oso positibo egin du. Giro ederra sortu baitzuen herrian eta patinatzen disfrutatzeko aukera ederra eskaini zuelako. Sarrerak aldez aurretik saltzea erabaki zen, horrekin ilara luzeak saiestea eragotziz. Esperientzia oso ona izan da, udalaren hitzetan, naiz eta hobetzeko gauzak egon, izotzpista oso erakargarria dela uste du Bermeoko udalak. Alde negatibo modura urtarrilaren 5ean izotzpista kalteak jasan zituela ikusi zen, kanpokaldeko 3 babesesiak apurtuta baitzeuden. Mota horretako ekintzek Bermeoko herrian ez dutela lekorik azpimarratu du Bermeoko udalak ongizatearen kontrakoak direla eta kostu handia suposatzen dutela, pena da horrelakoak gertatzea. Hortaz, errespetua eta ardura eta horrelako ekintzak Bermeon ez gertatzea azpimarratu du Bermeoko udalak.